Aurtengo plaza hutsa berezi izango da, gutxienez hezkuntzari dagokionean. Reio Emilia eta Finlandiako esperientziak ekarriko ditugu plaza hutsera eta gainera bi hezkuntza sistema hauetan adituak diren pertsonak etorriko dira. Aspaldi hausnartzen ari gara gaur eguneko hezkuntza sistemak agortuak daudela. Baditugu korapilo batzuk, estuak eta larritzen gaituztenak. Bai, hizkuntzari dagokionean, kultur transmisioari dagokionean, segregazioari dagokionean, pedagogia ereduari dagokionean, eta orokorrean gure hezkuntza sistemak Espainia eta Frantziako hezkuntza sistemaren menpekoa izaterakoan, burujabetza falta badaukagulako, eta arazo hauek urteetan luzatzen ari direlako eta usteltze bidean daudelako. Dena den, lan handia eginda, bai hezkuntza komunitatetik eta bai hezkuntza mugimendutik ere bai, ez? Orain arte egindako lanak aurrera pausoa ekarri ditu, baina topeak aurkitzen ari gara, esan bezala, hainbat eta hainbat eremutan. Tope horiek gainditzeko tresna berriak behar ditugu, lege berriak behar ditugu, eta uste dugu, hamarkadetan egindako lan eta leginak, arrakalak sortu dituela sisteman, eta ireki dugula leio bat. Bereziki, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ireki zaigu leio hori, hezkuntza akordiotik, hezkuntza legera pausoa emateko aukera daukagulako, baina uste dugu arrakala horretatik proiektu nazional bati, hezkuntza sistema publiko eta burujabe nazional bati bidea egiteko aukera ireki zaigula. Zentzu horretan, gogora ekarri nahi dugu azkenengo plaza hutsa, aurrez aurre egin genuen azkenengo plaza hutsa Gasteizen, arian proposamena, hezkuntzako arian proposamena onartu genuena, bi urtetako prozesu baten ondorioz onartu genuen proposamen hori, eta proposamen horren aurrekari gisa, bageneukan ikasiren hezkuntza eraldatzeko proposamena, eta horren buru Jose Mari Auzmendi. Gasteizko saio aretan, amaieran, Jose Mari Auzmendi, hil zen Jose Mari Auzmendi omendu genuen, eta gaur gogora ekarri nahi dugu. Berriz ere ikasiren gana jo dugulako plaza huts hau antolatzerako orduan. Ikasiren gana jo dugu, iruditzen zaigulako, gaur egun dauzkagun korapioi aurre egiteko, kanpora ere begiratu beharra daukagula. Baditugu gure artean adituak eta baditugu gure artean ikastetxeak norabide oso onean lanean ari direnak, baina kanpoko hezkuntza sistemetatik asko daukago ikasteko, eta uste dugu gaur egun indarrean dire hezkuntza sistema espainol eta frantsesak utzi behar dutela guretzat erreferente izateari. Horregatik, ikasiren bidez ekarriko ditugu plaza hutsera Alfredo Oyuelos, Reio Emiliako hezkuntza sisteman aditua dena, eta Finlandiako hezkuntza sisteman aditua den Joseba Osa ekarriko dugu ere bai. Bi hauek, esplikatuko digute alde batetik, nolakoa zen eta nolakoa den Reio Emiliako hezkuntza sistema, Euskal Herriko hainbat aurreskola eta hainbat eskoletan aplikatzen ari da antzeko sistema bat, esan behar da eskualde hau eskualde oso ezkertiarra dela, eta komunitatearen implikazioarekin hezkuntza sistema erreferente bat sortu dutela guretzako eta mundu mailan beste hainbat herrirentzako ere bai. Hori alde batetik, eta Joseba Osaren bitartez Finlandiako esperientzia ekarriko dugu plaza hutsera. Finlandiako esperientzian hezkuntza sistemaren erdigunean edo estatuaren erdigunean dago, bestelako publikotasun eredu badu. Espainia eta Frantziako publikotasun eredua ez da eredu inorentzat, are eta gutxiago gu bezalako herri zapaldu batentzat, ez? Finlandiako aldiz, bai, hainbat zentzutan oso interesgarria da. Autonomiari dagokionean ere bai, edo suomieraren bertako hizkuntzaren berreskurapenean edo pedagogiari dagokionean ere bai. Zentzu horretan, eta plaza hutseko ariketa borobiltzeko, Nora Salbots ikasiko kidea eta plaza hutseko partaideak Euskal Herrira ekarriko ditu proposamen horiek, eta aletuko dugu zer eman diezaguketen hemendik aurrera Reio Emilia eta Finlandiako esperientziek gure hezkuntza sistema publiko, nazional eta komunitarioan bidea egiten jarraitzeko. Beraz, behin hau esan da, uste dugu oso menu interesgarria antolatu dugula plaza hutserako, eta besterik gabe, animatzea jende guztia izena ematera, eta goizpasa eder eta produktibo bat egingo dugula pentsatzen dugu.